Hola, zue, aspaldiko, ezingo dut. Bueno, ezingoan hilda, fizirik nago, bizirik nago, edo, bueno, eroste dut. A ber, azalpenak, zaitik gona izan emizien denbora desango dut. Bueno, lehenengo zaitik gona izkamari pintzen un baitzen, porque nire tripodia, erabiltzen dugu klateko gauza graba eta ez daukat. Bueno, más o menos hor, pixkat estabilizariete, a ber, kontako ez zuet. Eh, Maiatzen bat eta gero, nire kamaria egon zan arrasaten, bi aste. Eta, claro, gero ja ziken jaixak, bueno, izan dira. Eta jaixetan ba esan eban, eske daukat lana, xaxaukin, lana hoiena. Eta ondo pasau biot, orduan, eske ez dut amaten denboria. Ba, ez dut inblonga, sentitzen dut. Jendea, azako kezkatu zuen, sentitzen dut, eske no. Bueno, hazen dugu bideo hau, rekuperatzen jaixetatik, aste artean bukatu ziren gaur ezaguna da. Eta nago gexorik. Bai, literal. Aparte, mokuak, zupia daukat fatal, eta bizitia be bai, baina bueno, espera duko. Bueno, bidizu hasi horretik, neutroeterako ez kamizan maravilloso hau dala, topagunekua. Barkatu gazte hon eskutikekua. Eta erabiltzen neban jaitzako igandean, zapatuan, eta jende pila batek izan zala superpolitiko, evidentemente. Eta hori, rekuperatzen nago bizitzia. Izango da blog bat, gaurtik dala usteguna igandera. Así que, bueno, badare gauza kontatzeko, ze jaixo bukatu dira, baina bihar dakua faixa, mimin eguna dalako, gureko dariako mimin eguna dalako, larun batian goizian dauko jarduneko formakuntza, zeudaletan behiko gona izanien, eta atalian dauko garraio publiko duen aldeko mobilizazioa bergaran. Eta gandean, jaixen balorazioa. Total. Ba, hori, nahi dut behar kontau, atzo galtu nebala estorizetan, a ver si nahi zinuten ikustian, ere blogetan, bali bat zutela gaizer rau, porque tokati dei, más va, dicho como si betikoa. Orduan, aparte de eskatu ez zuela, pues blogak jaitako bloga eta lan, baina jaitako bloga bat, zinot, zeudia, eh, eskatu ez zuela bai kolaborazio bat. Eta, edare bi pertsona, osea, batekin, figo itxen dutela, San Ferminetan, así que gauz ez bosa zein ikena. Eta bestia da, bergarako pertsona bat, ezagutzen ez da zuena, eta ala izan oso guai. Así que idatzen jata ontxe, eta zen jaten gogoaz jartzera egun bat, eta ditzen du. Gauza bat, nire palo ez dela normala. Osea, rozando lo radiactivo, ba, hau eran biot, egon guztian ziar, pero os parece normal? Osea, suelto honetan nian, nago, os lo juro, que no puedo con mi dosengo, súper cansauta, súper destemplauta, horroroso, horroroso. Euskaldun biot arrosa, eta lan biot, porque es que, fatal. Oli, zen moduz, bueno, atzaldian jo naiz, bueno, eroko bilera bat, labekin, sin más, garraioko mobilizazioeko gauza batzuk lotzeko, eta ba, hori jertzi aldatu dut, porque nire hori izan zebala, eta jantzio dut hau gurakatekoa, ala superpulitxa, atzian dauka irudi berdina. Eta jo naiz galera eta elkasi. Evidentemente, ba, dut zaitzen dau, kongelau inez. Kongelau inez, eta berriro nago, fatal, fatal, fatal. Bueno, ja, pijamia jantzita, oia inda, eta erakutsi dutzuet, abertzakit nola inau. Dala nire pulsaberua. Sortu dutela hor. Besito, besito. Eta oin botatzen dutela, spray hau, dala Cherry Blossom, muy muchokua, que me encanta nola usintzen da benolan, ras, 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 oian, eta bermestu maravillosamente. Bai, ez duzkat jarrita honek, zeba, ziderelako garbitzen, ez hilako. Ez loko. Hola, mi gente, ya naizela un poquito más persona, ya nago ondo, nago ondo, nago humoritxu, nago con ganas de vivir la vida. Bueno, lehenengo gauzia esan nahi zeinan ikusi dut ja argitaratu dala EH Bilduko Europar hauteskundeetako topa, espota. Nik hortan parte hartu dut, eta orduan posizion dalo, por fin irten. Goizian, da, ordu berdi, jaiki naiz, inote eskinkerra, bueno, premia, jantzi naiz, imprimidu ditxutetik eta bat, porque bialdo biot, bi pakete bindedekuak, eta grabau biot kolaborazio bat. Entregau biat ditxut paketiak, eta gomenez leburtegira, eta gozatu biot. Eta hori, galduko naiz leburtegira, zelas mil, baina bueno.
la intención es lo que cuenta. Bueno, que glow up, pues barkatu, eyeliner hau. Hori, egon iz grabatzen kolaborazio bat, melokatela, ella es un circo, eta egon iz irakusten bi eyeliner honek, eta hau da erabili dutena gaur. Ez dakit ez ondo enfokauta dagoen kamari, eta hau kirtzen gozia, mierda. Kirtzen gozia, preparo ditut paketiek osalden bidet, eta iruan bia ditut, eta gero liburutegira. Ez que bakarrik estresetan naiz pentsatiana, baina bueno, irtengo da super ondo. Dia, amarrak eta, osea, amarrak behatzerak eta hogeita bi, nire helburua da amarretarako egotia liburutegian jarrita. Lortuko hau, holan, nik uste bai. Se llama Zuek a tu gato de actualización. Uy, la mierda. Bueno, he entregado ditu paketiek da behar salgarme eso, porque claro, ez dakit gigante, en plan, jertze bat neukan, pero no me convence. Orduan, pues beste bat eta txaketa bat. Porque gero, otzaiteo. Eta hori, eta oin, bueno, saldu dut, desahogo nizera, porque no es super azarretxera. Eta noia, nire hola, Zuek, Gabon, estimados. El bideo afreixa, ze barri, ze nekatuta nagon. Dia mabixela orden. Me desmaquillado, gaina garbitxu, lentilla kendo importante, porque zuek ez dakizu ez epeso jaten. Osea, gaur, erabili ditut, osea, berez daukat hilabeteko lentillak. Bueno, pues pasau da, hilabete bat eta egun bat. Daukat begizak más secos, así que hori, eta lota, eta bihar goizan, formakuntza, juju. Oli, zelan. Bueno, goizena jante zer nao, porque evidentemente va freixak abilina, y sorpresa. Eta hori jantzi dut, pues, kamiseta hau eta pergamot, kriston berua itxen dau, eta junga formakuntzara. Formakuntza oso ondo, indou, tal, peskual, eta gero junek auritzekin hartzera tragoat, eta ontsa etxera, bazkaldu, dutxau, porque una cerda, eta manera, jarri bat kamaria kargaten, porque, claro, kubri duen blu. Eta orduan, pues, argazkixak bideoak, eta hori dana, eta bidea dia, eta hori, así que, gero igual juergan, bueno, igual gabe juergan geratuko bergaran, uste dut bergaran, eta informako. Hola, zuek, zengo duz. Bueno, venga, prestatzen movida hau, ja dutxaunez, jantzien como una persona decente, eta hori, va a ver cómo funciona, cómo va el asunto. Ala, gero arte. Recibe un segundo. Yo sueño beto igual. Hola zuek, hemen gare bergaran, garraio publiko duinaren manifaren ostean. Gora bergarako jaixak eta gora xaxau. Vale, hemen gare arranon, ez. Hola zuek! Hemen gare arranon, arneko erregekin batera. Hemen zuri esalgo. Anai hau diau, bai. Oier, Txara, alias Txara. Hola zuek, gaur gaz bergaran atxabaltarrak, eta bioguze itxon dauen hemen, natxua jaten herriko tabernan. Horri, tagaztuzko itxeria, zauien, orduan etorri zain, bigarren txerriko mihan. Grabatzera. Ze pasau da hemen, oian loit. A ber, oza, arranoko batia zabaltzen da en plan, ueguan. Oza, gero hemen klip atxikitua. Terreno katia. Bueno, barri zurtua sartu da oian. Aguriz ni atetik, eta Zauen gizon bat, txoka oinaz, da itxidotza pasatzen. eta gero sartu da oian, komia gintzen izartzera eta oianekin da batiak pa. Ni neukan basua, eta dindo pa. Eta hain nago zuen. Chicas, qué drama, que quiere ligar, sin más, hori da gana. Andra gertuko duzu? Ez. Hori ez duzu kontatuko. Zabandere gainera. Venga zuek, bihar arte, agur. Zan agur. Zuek, zimoduz. Bueno, ni nago, berriko zuekin fatal, baina inguan da herrik jatxu jatelako, eta bueno. Eta hori, goizian jaso tretxia, tal, peskual, eta ontxe, pues da pizka berandu, baina bueno, kalera noia, porque dando nitzuria eta kalean dago. Eta dago, janarita ez daketa. Orduan, pues, verdad, ez daketa alko tensio sejan, porque muy flipa. Pues bueno, dago moduan, baina bueno, gu kalera, claro que sí. Ez dakit asko pegatzen den belartxeko honek jaten.
¿De pollo? Ah, vale. Algo diferente. ¿Se da ahí a jugar? Sí, con leche. ¿Cuidado qué? Hau, retala dago. Hau da, konpota den, Turkiakoa da, konpota de kanela. Zagarra dauka bai. Mm. Bai. Hombre, claro. Dago zona. Vale, eta oin bigarren postria. Albagoria. Urrauta daukat. Bueno. Zila jandabe pixkat. Arroz oia. Bai, baina dago brutale. Ez dira tio gambiot. Bai, geixen guzogat tiene galeko ganaritxa. Bai, buenísimo. Superrona joan dana, tío. Zuek dago superrona. Dago zona. Ez dago indultzia, Oin? Eken, zaporiak entzeko galeko darixa. Dain? Ba, ez que me encanta zaporia zuek. Placeres de la vida 2.0. Pon un alfajor en tu vida.